Glaziarrez aritu ginen aurreko saioan, azken finean ur izoztuaz, baina ikusi genuen oso garrantzitsuak direla, bai ekosistementzat, bai ur iturri bezala eta itsas maila ur hori konfinatuta ukitzeko baita ere, hainbat funtzio betetzen dituzte glaziarrek. Bada lurreko eremu batzuetan topatu daiteken beste elementu bat, izoztuta dagoena baita ere, eta hau ere geroz eta urriagoa da glaziarrak bezala. Permafrostaz ari naiz, eta azken urteetan gehiago hitz egin da elementu honi buruz, permafrostari buruz, baduelako erlazioa berotze globalarekin eta klima aldaketarekin. Eta arrisku berriak sortu alditu baita ere permafrostaren urtutzeak, beraz, hontaz hitz egingo dugu, zer da permafrosta, nola sortzen da, non dago eta nola ari da klima aldaketa eragiten permafrostean eta ze arrisku ekar ditzazke horrek. Ongi etorri. Permafrost izena ingelesezko perma edo permanent betiereko eta frost edo izotz esan nahi duen hitz zati horretatik dator permafrost. Hau da, beti izoztuta mantentzen den lur eremua, udan ere izoztuta mantentzen den lurzorua, neguan normalagoa da, baina udan ere izoztuta mantentzen dena. Eta gutxienez 2 urtez irauten duena modu horretan, urte osoa izoztuta. Baina gehienak, permafrost gehienak, milaka urte daramatzate horrela izoztuta. Lur lehorraren ia laurden bat, egoera horretan dago, permafrost egoeran, batez ere Himalaia inguruan, Kanadan, Alaskan, eta batez ere permafrost asko dago Errusiako eremuan. 3 motakoa izan daiteke permafrosta, jarraitua deitzen zaiona, lurpeko 0,5 metrotik 500 metrora bitarteko tarteak, izozturik irauten dutena, beti denbora osoan, urte osoan zehar. Zatikakoa ere badago, permafrostaren barnea izoztu gabeko parte batzuk dituena, permafrostaren barnekaldean, eta permafrostaren barnean parte gehienak izoztu gabe irauten dutena. Izoztuta duten mailaren arabera, 3 permafrost mota banantzen ditugu. Lurzoru hauek, permafrost lurzoruak, oso propietate aldakorrak dituzte, egoera izoztutik, egoera urtura pasa daitezkelako urtean zehar edo urte batzutatik beste batzuetara, ze izotz fasetik fase likidora aldatzean urik gabeko frakzio solidoak temperatura igotzen dute. Sustratuan ura dagoenean, izoztutako lurzoruek erresistentzia handiagoa dute temperatura jaisten denean, hau da, izotzak zementu moduan funtzionatzen du ez, lurzoruko partikulak kohesionatuta edo lotuta mantentzen ditu urtean zehar. Eta permafrostaren gainean, beste geruza bat egon ohi da askotan, sakoneran 4 metro arte izan ditzazkena, gutxiago izaten da, gehienez 4 metro, eta lurraz eta detritu vegetalez osatuta dago. Hau da, detritu vegetala deitzen zaio, deskonposatzeko bidean edo dagoen landare materiari. Beraz, hau neguan, gainazaleko geruza, neguan izoztu egiten da, eta udaran urtu.
eta geruza aktibo honek isolatzaile modura funtzionatzen du, eta horren azpian dagoen permafrosta urtzea ekiditen du. Arazoa da, hainbat lekutan neguak geroz eta beroagoak direla, eta jada geruza hori edo permafrosta ez dela izozten. Bitxia badirudi ere, adibidez, elurrak ez dio bat ere laguntzen permafrost honi, eta kontrakoa lagundu beharrean, okertu egiten du permafrostaren mantentze hori, izoztuta mantentze hori, ez duelako lurreko beroa kanporatzen uzten. Tapaki baten moduan funtzionatzen du, eta permafrostaren barruan pilatu daiteken beroa ez du kanporatzen uzten. Beraz, elur asko egiten duen urteetan ere, ez da egoera honena permafrostarentzat. Azken urteetan noski geroz eta bizkorrago ari da urtutzen hau ere, glaziarrak bezala, azken finean izoztutako elementu bat delako, eta lurzoru honetan materia organiko asko pilatuta dago urteetan zehar izoztuta egon dena, baina orain desizozten ari dena. Beraz, temperaturak gora egiten ari direnez, materia organiko hori deskonposatzen hasi da. Izoztuta zegoela, etzen deskonposatzen, mikroorganismoak ez zirelako bertan bizi edo ez zeudelako aktibo. Baina, temperaturak gora egiten duen momentuan, mikroorganismo hauek lanean hasten dira, gehiago hazten dira, eta deskonposaketa prozesu hori hasten da. Prozesu horretan, mikroorganismoek, guk bezala, guk jaten dugunean bezalaxe, CO2 kanporatzen dute, eta beste gas batzuk baita ere, eta horrek isurien, atmosferara gas isurien handitzea ekartzen du. Eta, uskeri bat dirudi, mikroorganismoek sortzen duten CO2ak ze kalte ekarri dezakez, handia, ze permafrostean karbono kopuru handia dago biltegiratuta, esan bezala urte askoan zehar materia organiko asko pilatu delako, baina izoztuta mantendu da eta ez da deskonposatu. Beraz, izotza urtzean, emisioak, gas hauek askatzen hasi gara atmosferara. Deskonposaketa prozesu horretan gasak askatzen direlako. Kalkulatzen da, geruza horretan, permafrost geruzan, 1600–1800 gigatona karbono egon daitezkela, mundu osoan zehar barreiatuta dagoen permafrost honetan, eta hau izango litzateke gutxi gorabehera atmosferan gaur egun dagoen karbonoaren bikoitza. Hau da, karbono hori orain arte materia organiko moduan egonda pilatuta, eta orain atmosferara kanporatzen hasi da. Adibide oso on bat da, Siberian, Errusian, kokatuta dagoen Lena ibaiaren delta, bertan, delta horretan permafrostaren urtze prozesua hasi delako jada. Lurzoru, mota honetako lurzoru ugari dago delta horretan, eta bertan neurtu nahi izan dute permafrostaren higadura. Nola ari den aldatzen eta nola ari den permafrost hori eraldatzen klima aldaketarekin. Eta metano eta karbono isuriak neurtu dituzte delta horretan. Egiaztatu dute 1960ko hamarkadatik gaur egunera arte delta horretako permafrostak txarrera egin duela, espero zen bezala, temperaturak igo direlako, eta kalkulatu dute lehen hamarkada horietan bataz beste ibaiak urteko 5 metro lur eramaten zituela, hau da, deltak permafrosta kanporatzen du, urtutzen balima da,
Baina 2015-2018 urteen bitartean, kopuru hori ia 16 metrora igo dela. Hau da, geroz eta lur gehiago ari da kanporatzen permafrost horretatik dagoeneko ez dagoelako izoztuta eta urak eraman egiten du. Eremu horretan, delta horretan, badago permafrostaren eremu bat 27 metro sakon dituena, eta hori ere urtutzen ari dela ikusi dute eta sakonera murrizten ari zaiola. Beste toki guztietan bezala, materia organiko eta ondorioz karbono asko duen permafrosta da hori, baina kasu honetan, esan dugu 3 motatakoa zegoela, kasu honetan izotza askoko permafrosta da. 88% izotza zen, eta gainerakoa loia, area edo zoikatza. Eta hain zuzen ere zoikatza da karbono eta nitrogeno gehien biltegiratuta duen materiala edo, eta erdi deskonposatutako goroldioez edo sortuta dago. Azken finean, landare materiala deskonposatze prozesu horretan. Kalkulatu dute, geruza horrek 50.000 urte inguru dituela, eta orain arte izoztuta egon dela. Baina zoikatza aipatu dugu, zer da zoikatza? Zoikatza da, zoikaztegian zoikatza sortzen da edo metatzen da eta ezeguneak izan ohi dira. Ur zingiratsuak dira, urez asetutako eremuak, erabat materiak ura asetuta dago urez, eta maila freatikoa lurzorura iristen da bertan. Temperatura hotzak egoten dira zoikaztegietan, latitude altuetan egoten direlako, eta normalean goroldioz estalita egoten dira. Eremu hauetan, zoikaztegietan, materia organikoa usteldu gabe egoten da, hain zuzen ere, urak asetuta dagoelako, eta beraz oxigeno kontzentrazio baxua egoten da, beraz ezin da deskonposak eta prozesua ondo egin, klima hotzetan egoten da, beraz mikroorganismoak gutxi hazten dira, eta ura normalean nahiko azidoa izaten da, eta deskonposak eta prozesu hori ere murriztu egiten da eremu hauetan. Horregatik, bertan dagoen materia organikoa partzialki deskonposatutako landare materiala izaten da. Eta honi deitzen zaio hain zuzen ere zoikatza. Partzialki deskonposatutako landare materiala. Bertatik hainbat lagin hartu zituzten zoikaztegi honetatik, eta ikusi nahi izan zuten hori igitzean zenbat karbono eta metano isurtzen zen. Eta ikusi zuten metro kubiko bakoitzeko 26 kilo karbono eta 2 kilo nitrogeno daudela eta aska daitezkela. Hortaz, ondorioztatu zuten 2015-2018 urte horien tartean 15.000 tona karbono eta 1.000 tona metano askatu zirela Lena ibaira. Permafrostean, orain arte permafrostean zoikaztegi horretan zegoena, ibaira askatu zen. Askatze horren ondorioz, elementu horiek mikroorganismoen eskura daude orain, eta karbono asko duten arrasto horiek prozesatzen direnean, deskonposatzen direnean, karbono dioksidoa askatzen da atmosferara esan dugun bezala. Baina bestetik, ibaian bertan, Lena ibaian, eragin zuzena du permafrosteko material guzti hori iristea, nutrienten zikloa aldatzen delako,
Baina momentuz horren ondorioak zeintzuk diren ezin izan dute ikertu. Espero izatekoa da, hala ere, ibaian materia organiko gehiago egoteak eragingo duela bertan algak haztea eta honek eutrofizazioa ekarri dezake eta prozesu bat non ura oxigenorik gabe geratzen den algak asko hazten direlako eta beraz eremu hilak sortzen dira bertan beste bizidunek ezin dutelako arnasartu azken finean. Beraz, ikusi dute lehena ibaian bertan eragina baduela permafrosta urtutzeak, baina kontutan izan da zenolako datu ez ari garen, hau da atmosferan dagoen karbonoaren bikoitza permafrostetan oraingoz izoztuta dagoela, eta hori itsasora iristeko aukera dagoela, espero izatekoa da eskala handiagoan ere eragongo direla eraginak. Besteak beste, nitrogenoaren, karbonoaren zikloan, lehenago iristen ez ziren kantitatean iritsiko direlako. Beraz, bertako geokimikan eta ekologian ondorio larriak espero daitezke, esan bezala, antzinan karbonoaren eta nitrogenoaren mugimenduak urte askoan zehar modu batera funtzionatu duten ziklo horiek, bateko karbono eta nitrogeno iturri honekin aldatzea espero izatekoa delako. Beraz, permafrosta urtzen ari da, temperaturak gora egiten ari direlako berotze globalaren ondorioz, baina berotze globala ez da temperatura igotzeko modu bakarra, suteek ere, adibidez, eragina dute temperatura igotzean, eremu lokalagoetan, baina temperatura igotzen dute. Artikoan, adibidez, 2019 eta 2022 artean, hori baino askoz sute gehiago egon ziren, eta bereziki kezkagarria da hori, ze inguru horretan, aipatu ditugun zoika eztegi handiak daude, eta permafrostak ere bai, eta orain arte izoztuta egon dira lurpeko geruza horietan. Beraz, Artikoan suteak hasteak, permafrost hori horren egoera zalantzan jartzen du. Gainera, aipatu dugu zoikaztegi eta permafrost horietan karbono eta metano asko metatzen dela, eta suteek gertatzen direnean karbono hori erretzen dute, materia organiko hori erretzen dute, eta atmosferara igortzen dute baita ere, urtutzen direnean bezalaxe. Eta ikerketek adierazten dutena da, permafrosteko suteak areagotzea zuzenean lotuta dagoela klima aldaketarekin. Ze Artikoko temperaturek gora egin ahala, esponentzialki ugaritu dira suteak, eta beraz, permafrostaren urtutzea bizkorrago ari da gertatzen. Sutei dagokienez, 2019 eta 2020 urteen bitartean mundu mailan inoiz baino hektarea gehiago erre ziren, inoiz baino sute zabalera handiago egon zen, eta milioika eta milioika CO2 tona isuri ziren atmosferara. Eta gainera, sute hauetako batzuk, 72. Paralelotik gora gertatu ziren, eta eremu horietan oso ezoikoak dira suteak. Sute horietako batzuk, zirkulo artiko polarretik 600 kilometro iparraldera gertatu ziren, eta hori inoiz ez da gertatu. Ikertzaileen ustez ekaitz lehorrak eta tximistak dira sute horien eragile nagusiak, baina ez dago argi, agian giza jarduerek ere sute horiek areagotu ditzazketela.
Eta noski, ekaitz lehorrak eta tximista gehiago egoteak, behin baino gehiotan aipatu ditugun fenomeno meteorologiko muturreko horiekin dute zerikusia. Baldintza atmosferiko lehorragoak daude Artikoan, udak luzeagoak dira, eta arrazoiagoagatik landare gehiago hazten ari dira, baita Artikoan ere, eta faktore hori guztiek zuzenean lotura dute klima aldaketarekin, eta landare gehiago egoteak, baita ere suteak egoteko arriskua handitzen du, beraz, espero izatekoa da geroz eta ohikoagoak izango direla. Permafrostaren urtutzeak badu beste eragin bat, oraindik kasu gutxi ikusi dira, baina birus eta bakterioak askatzea eragin dezake permafrosta urtzeak. Lehenengo kasuak jada ikertu dira, Artikoan izoztutako laku batean, bertan ikerketa bat egin zuten eta ondorioztatu zuten orain arte izoztuta egon diren birusak berragertzeko arriskua dagoela Artikoko permafrostak urtutzen doazen heinean. Zenoski, milaka urtez, bertan birusak eta bakterioak egon dira izoztuta, denak ez dira patogenoak, baina batzuk posible da patogenoak izatea. Eta permafrost hori urtzen doan heinean, pandemia gehiago edo pandemiak izateko arriskuak gora egingo duela espero da. Siberian, adibidez, 2016an zenbait antrax kasu egon ziren, eta ikertzaileek diote seguruenik desizoztutako permafrost horretatik azaldu zela berriro ere antraxa. Beste adibide bat dira baztanga edo izurri bubonikoa, eta baita ere 1918ko gripearen birusa, honen RNA zatiak ere topatu dituzte Alaskako permafrostean izoztuta, beraz momenturen batean urtutzen baldin badira, horiek ere askatu egingo lirateke. Tibeten ere, bertako meseta tibetarrean, 33 birusen material genetikoa topatu zen, eta horietatik 28 erregistratu gabeko birusak ziren. Beraz, aurretik gaixotasunak sortu dituztenak gain, berriak ere egon daitezke. Eta kalkulatzen da, hauek 15.000 urte zeramatzatela izoztuta. Beste ondorio kaltegarri bat, eremu hauetatik gertu bizi diren pertsonek pairatu dezakete. Ze azken finean, permafrosta urtzean, lurra ez egonkortu egiten da, eta ondorioz bertan errepideak eraikita baldin badaude, edo eraikuntzak, edo bestelako azpiegiturak, azkenean haien oinarriak galtzen ari dira. Eta noski horrek kalte ekonomikoak eta kalte sozialak eragingo ditu. Baita ere, permafrosta asko izotza denez, espero izatekoa da, orain lakurik ez dagoen tokietan, lakuak edo aintzirak ez dauden lekuetan, horiek ere agertuko direla. Beraz, agian, eraikitako eremu bat urtutzen baldin bada, maila freatikoa egoko da eta aintzira bat sortuko da, adibidez. Baina, dena ez da txarra, zorioneko berriak ere badaude, gehien bat paleontologiaren arloan, permafrostean, esan dugu mikroorganismoak, bakterioak, birusak egon daitezkela izoztuta, baina baita beste organismo batzuk ere eta azken glazioazioko animalia batzuk
topatu dituzte dagoeneko permafrostean, orain arte izoztuta zeudelako, baina geruza hau askatzen joan denean, organismo horiek, momiak, azaldu dira. Eta horietako bat da, 30.000 urteko mamut kume bat, haren momia topatu zuten deskonposatu gabe, ia esandakoa gelditu zelako izoztuta eta ez zelako deskonposatu. Beraz, gauza honak ere baditu. Gertatzen dena da, ezin dugula jakin zer gehiago azalduko den, eremu izoztu horiek urtutzen diren heinean, eta arrazoi askorengatik kezkagarria da. Beraz, modu bakarra, permafrostak bertan jarraitzeko eta horren urtutzeak ekarri ditzazken ondorio larriak saihesteko, berotze globala murriztea da. Hemen utziko dugu gaurkoz, hurrengo saioan eremu izoztuetan jarraituko dugu, eta ikusiko dugu zer gehiago kontatzen diguten izotz eremuek. Eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.